Hey, buenos días, ¿qué pasa? Aquí tenéis a un colega. Hace unos años os cuento, no podía hablar euskera. Baina konturatu nintzen, nirea zela aukera. Euskera maitatzen banu, egin behar nula aurrera. Kompromiso ta jarreraz, egunetik egunera, aurreritzi ta mamuak, utzia zalde batera, ikus dezakezuenez, aldatu da egoera, maitasunak bultzagaitzan, egunero erabiltzera. Rosita eta Bego, eskerrik asko eta debako kideen partez izan untxa. Sindikatuak, da batez ere militanteok, asko egin dezakegu euskararen erabileran, eta gure barneko funtzionamendua euskalduntzen. Komunikazioan, formazioan, intranetean, harremanetan, afiliatuekiko harremanetan, kanpora begirako lanetan, enpresetako jardun sindikalean, eta euskera planak bultzatuz enpresetan. Ezin dugun bezala eskerrekoak garela esan eta gero kontrakoa egin, ezin dugu ere euskalduna garela esan eta euskara ez erabili. Euskaldunok lehen hitza beti euskaraz, gure esku dago. Konpromisoa beharrezkoa da, nor bere mailan. Txostenak egiten dituztenen konpromisoa, ulertzen dutenen konpromisoa, ulertzen ez dutenen konpromisoa, hitz egiten dakitenen konpromisoa, telefonoa hartzen dutenen konpromisoa, prentza aurrean agertzen direnen konpromisoa, baina konpromisotik hitzetara pasa behar gara, eta esatetik egitera. Pauso txikiak, baina sendoak emanaz. Euskarak bere lekua izateko, eguneroko lanean erabiltzeko, elkartzeko eta ez urruntzeko, azken finean lan mundua eta bera gizartea ere euskalduntzeko. Euskal Herrian, jende askok erakusten du euskaraz bizi nahi duela. Horregatik guri, geure esku dagoen guztia egitea dagokigu. Bat, agintariei hizkuntza politikak ausartak egiteko eskatu, sindikatuaren jarduna euskalduntzeko pausuak eman, eta euskalduna izatearen harrotasuna sentitu. Y a quien aún no conocéis el euskera, os animo a que venzáis perezas, prejuicios y mala prensa, y os animéis a aprender. No sabéis bien lo que os estáis perdiendo. Euskararen alde ere lankidetu. Gora Euskal Herria euskalduna!